Asilo eta babeserako bulegoak asiloa ukatu dio Bilboko aireportuan 10 egun daramatzan gizon sahararrari Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkaritzak jakinarazi duenez. Aipaturiko gizona duela 10 egun iritsi zen Marokotik Bilborako hegaldi batean eta ez omen zuen sartzeko baimenik. Lur hartutakoan saharauiarra zela esan eta asiloa eskatu zuen arrazoi politikoengatik. Geroztik Bilboko aireportuko onartu gabekoen gelan zegoen, antza denez ostegun honetan deportatuko dute Marokora. Arratsaldeon, EAJko kideek iragarri dute Fronte Popular berriaren hautagaien alde bozkatuko dutela eskuin muturra geratzeko. Peio Etxeleku EAJko iparburu batzarreko presidenteak uste du Euskaldunon eskubideak arriskuan daudela eskuin muturra boterera iristen bada. Era berean adierazi du boto horrekin aukera historikoa dutela abertzale bat lehen aldiz Asanblada Nazionalera bidaltzeko. Parce qu'en 3 semaines, nous avons été capables de diffuser un message d'espoir à la population, et cela sur la base. Gure helburua da denentzat garitzeko eta orduan eskuak edo besoak zabaltzen ditugu gure alde bozka dezaten denek, gure baloreak baituzten guziek, lujaldeari lotuak diren guziek, gure alde bozka dezatela, eta gu egin boza izanen gira Parisen. Bai, irriskoa bada denetan, hiru hautesbarrutietan iduriko, eta Frantzian ere, hori erramer da, ordean zentristen dako eta bozkatu dutenek, behar dute gure programari so egin, eta konfiantzia egin Frente Popularari, ez da beste aterabiderik, bestenez ez badaukute konfiantzia egiten eskuin muturari maiten dute poderea, eta pentsatzen dut ez dutela hori nahi. Pradalesek alderdien bilera sortatik kanpo utzi du Vox. Lehendakaria ez da bilduko eskuin muturreko alderdiarekin ez dituelako oinarrizko printzipio demokratiko eta etikoak errespetatzen. Lehendakariak gaur berri mandikula kontseiluan, momentuz ez daukagu fetxa itxirik, orain jokan erronda hori ospatzeko, baina bai datorren asteetan ospatuko da. Hori alde batetikan. Voxeri deritzonean, egia esan, alderdi honek ez du gure autogobernua babesten, ez ditu guk planteatzen ditugun edo partekatzen ditugun printzipio demokratiko horrek ere betetzen, eta zentzu honetan lehendakariaren lehenengo kontaktu erronda honetan ez da egongo alderdi hori. Bizkaiko Foru Aldundiko enpresetako goi karguak hautatzean publizitate, gardentasun, meritu, berdintasun eta gaitasun printzipioak lehenesteko eskatzen duen mozio bat aurkeztu du EH Bilduko Iker Casanovak Bizkaiko Batzar Nagusitan. Hautaketan eredugarri izateko eskatu du eta ohartarazi eredu txarrek eskuin muturraren gorakada dakartela eta herritarren atxikimendu falta. Jurretako eta Lezamako alkateek kargua utzi eta Bizkaiko Foru Aldundiko enpresetako buru izendatu dituzte. Eta beste horrenbeste Inigo Iturrate legebiltzarkide ohiarekin. Legebiltzarra Laga eta Euskalduna Jauregiko zuzendari jarri dute. Hautaketa prozesuak aldatzeko asmoz, EH Bilduk mozioa aurkeztu du Bizkaiko Batzar Nagusietan. Proposatuko dugu mozio baten bidez zuzendariak aukeratzeko prozedura aldatzea eta hor bermatzea publizitatea, gardentasuna, meritua, berdintasun eta gaitasun printzipioak.
Ez dugu zehazten nola egin behar den hori, aukera ezberdina daude, araudiak eta legedia kontutan hartuta, nahita egin dugu planteamendu ireki bat akordiorako esparruak esploratzeko beste alderdiarekin eta baita ere gobernuarekin, bere orain arteko jarrera zuzentzeko borondatea adierazten badu. Hautaketa polemikoak saihestu eta hautaketa eredugarriak izatea da mozioaren helburua, izan ere zuzendaritza kargoetara iristeko ez dela berdintasuna bermatzen dio, hain zuzen Arartekoak berako hartarazi duena. Iker Casanovak gaineratu duenez, izendapenak legezkoak izanda ere, pertsona horiek enpresa horien buru jartzeko erarik egokien ote den galdegin behar da, haren arabera eredu txarrek eskuin muturraren gorakada eta herritarren atxikimendu falta dakartelako. 1720 ikasle aurkeztu dira gaur unibertsitatera sartzeko ebaluazioaren ezohiko deialdira Euskal Herriko Unibertsitatean. Mikel Klaber, konta eguzu. Unibertsitatera sartzeko ebaluazioaren ezohiko deialdiari ekin diote Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 1720 ikasleek. Lehenengo deialdia gainditu ez dutenen edota ikasturtea beranduago bukatu dutenen txanda izango da gaurtik eta ostirala bitarte. Baita nota hobea atera nahi dutenen txanda ere. Nafarroaren kasuan pasaden astean izan ziren ezohiko deialdiaren azterketak. Martxan da unibertsitatera sartzeko ebaluazioaren ezohiko deialdia Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Ikasturtean zehar ikasitakoa erakutsi behar izango dute 1720 ikasleek asteazken, ostegun eta ostiralean izango diren azterketetan. Ohiko deialdia gainditu ez zutenen eta urteko ikasketak beranduago bukatu dutenen txanda da orain. Batzuentzat azterketa hauek egiten dituzten bigarren aldia izan da, lasaiago hartu dute oraingoa. Bai, lasaiago. Ja badakit nola egiten diren azterketak eta gainera jende gutxiago dago. Orduan hobeto. Pixka bat urduri, hori normala da, da azterketa bat oso garrantzitsua, baina nik uste dut hori ongi egingo dut. Tranquila. Hurrengo urtean, unibertsitate ikasketak egin ahal izateko azkeneko aukera da hau. Gehienek zer egingo duten oso argi ez badute ere. Ni nahi dute erizaintza, baina ez dakiz hartuko naizen edo ez. Edo, zino, kanpora jungo naiz. Baina hori. Nire plana da erizaintza egitea. Ez dakit, hau egiten dut ukitzeko, baina nik uste dut egingo dut grau superiore bat eta ja. Ikasi nahi dut diseño de interiores eta joan nahi dut hemendik. Lehenengo azterketak eginda, ondo aterako dela uste dute ikasleek. Ondo, nik uste nuen saiagoa izango zela, pues porque sí, no sé. Baina, bueno, ondo. Euki dugu euskera eta nik uste dut ongi bai. Izan da pizka bat zaila, baina nire ustez ongi egin dut eta hori. Arraro esan da, baina uste dut ondo aterako zait eta, pues bueno, ya lo que sea, lo que Dios quiera, pero... Ikasleen 188 gainditu zuten ohiko deialdia. Horietako batzuk bigarren aukera hau aprobetxatu nahi izan dute ere. 258 nota hobetzeko asmoarekin aurkeztu baitira ezohiko deialdira. Emaitzak uztailaren 10ean emango dira ezagutzera. Nafarroako ikasleek beraldetik asteartean ezagutu zituzten ezohiko deialdiaren emaitzak. Ekainaren 26 eta 28 bitartean burutu zituzten azterketak Nafarroako 412 ikaslek. Euskalgintza alorrean PSNren euskarafobia salatu dute Iruñean. Euskararen defentsarako sareak deituta dozenaka lagunek protesta egin dute salatzeko Nafarroako gobernuak trabak jartzen dizkiola ereduari. Berrogeta 6 urte joan dira poliziak
tiro batek Germán Rodríguez hil zuenetik. Aurten ere uztailaren 8an astelehenean gogoratuko dute Germán Rodríguez haren omenezko oroitarriaren alboan. Uztailaren 8an Germanentzat egia, justizia eta erreparazioa eskatuko da berriro Iruñean. Polizia armatuak hil eta 26 urtera, uztailaren 8an berriro eskatuko da Iruñean egia, justizia eta erreparazioa Germanentzat, eta 78ko San Ferminetako gertaeren biktima guztientzat. Haren omenezko hilarriaren ondoan egingo den omenaldiaren bidez, Orreaga etorbidean. Aitor Garjonek, 78ko San Ferminak gogoan ekimenaren izenan azaldu duenez, ekitaldia ordu batetan hasiko da. Eta bertan, ohorezko aurreskua dantzatuko da, komunikatu bat irakurriko da, eta Mikel Lasarte bertsolaria, La Furia rapera eta Fermin Valentziak kantautorea arituko dira. Arratsaldeko ekitaldia Peñen kontu geldituko da. Zezen plazan urtero egiten duten isilunea eginen dute, eta plazatik isilik aterako dira. 8:30 aldera, Peñakide guztiak eta nahi duten pertsona guztiak elkartuko dira omenaldia egiteko. Aldezarreko gazte mugimenduko kideek bat egin dute aurten omenaldiarekin. Duela gutxi Nafarroako Parlamentuak mozio bat onartu zuen. 78ko San Ferminetako gertakariak frankismoak trantsizioan egindako gizateriaren aurkako krimen gisa kokatzeko. 78ko San Ferminak gogoan taldeko kideek begi onez hartu dute aurrera pausoa. Era berean, gogora ekarri dute aurtengo ekitaldia Israelgo estatua Gazan egiten ari den genozidioa salatuko dutela ere. San Ferminekin loturiko albisteekin segiz, 1.500 litro likido irristagai zabaldu dituzte bart erorikoak saiestu eta entzierroa seguruagoa egiteko asmoz. San Ferminetako entzierroaren ibilbidearen 1.700 metro karratuetan likido irristagaitza jaurti dute. Pabitek enpresa Madrildarreko 10 langilek, Iruñeko udaleko herritarren segurtasun eta bizikidetzarloko langilek gainbegiratuta likido irristagaitza barreiatuko dute San Ferminetako entzierroaren ibilbidearen zati batean. Iruñean gehien kezkatzen duen gaietako bat entzierroaren segurtasuna da. Bereziki ibilbidean zehar zezen bat aske geratzea, eta horrek areagotu egiten du harrapakadetaren bat gertatzeko arriskua. Pabitek enpresako langile batek produktua nola funtzionatzen duen azaldu du. Lo que hacemos es esparcir el producto con unos cepillos y luego neutralizamos todo con agua, con abundante agua. Consiste en realizar una reacción química con los minerales del pavimento y lo que hacemos es crear millones de microporos. Estos microporos, al estar el pavimento mojado, hacen una acción ventosa y evitan el patinazo. Iruñeko udalak proba pilotu bat egin zuen 2005ean, lurrean ez irristatzeko soluzio kimiko batekin. Urte horretatik aurrera produktu hori aplikatzen da. Zezenen erorketa horiek ohikoak ziren Merkaderesen eta Estafeta kalearen arteko bihurgunean. Hori dela eta duela urte batzuetatik ona produktu irristagaitz bat aplikatzea erabaki zen. Bainu guneetan edo dutxetan irristadak eta erorikoak saiesteko erabiltzen denaren antzekoa. Helburua da San Ferminetako entzierroak korritzen duten zezenek irristez egitea eta ez erortzea. Txantreako konpartsaren 40. urteurreneko historiari buruzko erakusketa ikusgai da Cibiboxen. Cibibox Kondestablek Txantreako konpartsaren 40. urteurreneko historiari buruzko erakusketa antolatu du. Erakusketa uztailaren 24 arte egonen da ikusgai eta argazkiak eta moldeak izango ditu, konpartsa osatzen duten figurez gain. Maider Beloki kultura zinegotzi delegatuak inauguratu du erakusketa. Julen Aldaz, Blas Subiza eta Iñaki de Santiagorekin batera, guztiak 1983ko abenduan martxan jarri zen konpartsa bateko kideak. Prentsaurrekoan gogorarazi dutenez, Harmonia Txantreana Peñako txiki batzordearen eskutik izan zen, eta auzoko txikienei aisialdirako eta entretenimendurako alternatibaren bat eskaintzea izan zuen helburu. Horrela sortu zen Txantreako konpartsa, bere figuren artean errege eta erreginak izan beharrean, euskal mitologiako pertsonen alde egin zuena, Tartalo, Sorgine, Basajaun eta Marikasu. Kolektibo ezberdinekin izan duten harremanak oraipatu dute kideek. Nolatan harreman ezberdinak izan ditugu,
talde ezberdinekin, kolektibo ezberdinekin, eta horrek nola izan duen eragina taldearen etorkizunean. Ene kantakekin izan ditugun harremanak, mutiko alaiak dantza taldearekin sortu izan ditugun ikuskizunak, oraintxe bertan urte hurrena eta ospatzeko baita ere nolatan ipuin musikatu bat sortzen ari garen azaro aldera. Konpartsatik eskertu nahi izan dute Iruñeko udalaren eta erraldoien konpartsaren sorrerako babesa. Nik uste orain txantrearen auzoaren irudietako bat bihurtu garela, ez? Orain Googleen zuk txantrea paratu eta berehala agertzen dira erraldoiak, ez? Hori asko arrotzen zaigu eta gero auzoko jendea ere oso harro sentitzen dela gutaz. Denbora honetan guztian, 150 pertsona baino gehiago pasa dira konpartsatik. Eta orain, konpartsa txikian hasten diren neskamutil horiez elikatzen da. Langabezia igo eginda Euskal Autonomia Erkidegoan eta jaitsi Nafarroan. 832 pertsonatan egin du bera langabe kopuruak Hego Euskal Herrian ekainean. Maiatzarekin alderatuta 55 pertsona gutxiago daude lanbiden izena eman da. 777 dira Nafar Lansareren kasuan. Osotara 135.300 pertsona inguru daude langabezian Hego Euskal Herrian. Araba izan da EAEko 3 lurraldeetan langabeziaren jaitsiera egotea bermatu duena. Hau izan da, hain zuzen, langabezia murriztu duen lurralde bakarra, Bizkaia eta Gipuzkoan kopurua handitu den bitartean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan langabeziak jarraian behera egiten duen 3. hilabetea izan da ekaina. Hori bai, aurrekoetan baino kopuru txikiagoan. Moteldu bada ere, tendentzia ona dela baieztatu du Mikel Torres, ekonomia, lan eta enpleguko sailburuak. Aunque no sean cuantitativamente muy importantes, cualitativamente seguir esa línea de crecimiento es importante, no tenemos que dejarla. Y en ese sentido, pues lejos de triunfalismo, quiero recordar también que tenemos más de 100.000 personas apuntadas en las listas de Lanbide y que, por tanto, pues a pesar de que el crecimiento de empleo es una muy buena noticia, sin embargo, pues tenemos que intentar satisfacer la demanda de esas más de 100.000 personas apuntadas en Lanbide. Langabezia tasa jarraian murrizten den 2. hilabetea izan da ekainekoa Nafarroaren kasuan. Urtea hasi zenetik 1000 langabetu gutxiago daude Nafar Lansareren zerrendetan. El empleo en Navarra no solo está en una tendencia positiva, es además una tendencia estable, es una tendencia sostenida y se asienta además en parámetros de calidad en el empleo y de menor temporalidad. Afiliazioetan ere datu positiboak erregistratu dira gorakada txiki batekin. Maiatzeko datuekin alderatuta, 643 pertsona gehiago eman dute izena ekainean gizarte segurantzan Hego Euskal Herriari dagokionez, 1.042.000 ailegatuz. Ostiralera arte ez da Anbisa enpresan barkatu arreta presentzialik eskainiko Mikel Klaber. 3. greba eguna izan da gaurkoa, Anbisako jendaurreko arreta ematen duten 7 langileentzat. Astelenean abiatu zituzten mobilizazioekin eta ordutik ez dute arretarik eman Gasteizko urak kudeatzen dituen enpresan. Beraien lan baldintzak prekarioak direla salatu dituzte eta hauen hobekuntza aldarrikatu dute. Gasteizko udalak azpikontratatutako zerbitzua izan da, honen implikazioa ere aldarrikatu dute. Astebeteko grebarekin aurrera jarraitzen dute Gasteizko urak kudeatzen dituen Anbisako jendaurreko arretako langileek. Astelena eta ostirala bitartean mantenduko dituzte lanuzteak, lan baldintza prekarioak salatzeko. Langile hauek lanaldi partzialekin lanean ari dira, egunean 6 orduko lanaldiarekin, Bizkaiko bulegoetako iraungita dagoen hitzarmen bat aplikatzen zaie, hilean 1.000 euroko inguruko soldata daukate eta gainerez daukate subrogazio eskubiderik, hau da Anbisak pliegoak edo zerbitzu hau azpikontratatzea atatzen duenean berriro, langile hauen lanpostuak arriskuan daude. Beraz, aurten, abenduak 31an, arte lana daukate, baina urtarriaren batean ez dakigu egongo diren edo ez. Horien aurrean, enplegua sortu eta egonkortzeko aldarrikapena egin dute. Bat, lanaldi partzialekin bukatzea eta lanaldi osoak jartzea, hau da prekaritatearekin bukatzea. Bi, subrogazio eskubide hori bermatzea,
langileek beraien bizitza proiektua egin ahal izateko, eta 3, langile guztiei kontratu mugagabeak egitea. Langileen 100%ak egin du bat, elak egindako greba deialdiarekin. Enpresarekin ez ezik, Gasteizko udalarekin ere negoziatu nahi dute, azpikontratatutako zerbitzua baita. Udalak enpresak ez gaitu deitu, aste honetan, eta gu hemen gaude, gu uste dugu aldarrikatzen ari garena justua dela, logikoa dela bai langileen prekaritatearekin bukatzeko, eta baita Gasteizko herritarren zerbitzu hobea emateko ere. Orduan jarraituko dugu, aste hau osorik greban daukagu, eta gero mobilizazioekin jarraitzeko asmoarekin ez baldin badago irten biderik. Greba ostiralera arte luzatuko da. Behin hau bukatuta, hobekuntzarik egon ezean, behin hau bukatuta hobekuntzarik ez badago, aurrerago mobilizazioekin jarraitzeko asmoa dutela iragarri dute langileek. Deskarbonizazioa enplegua suntsitzeko aitzakia gisa erabiltzen ari den honetan, benetako trantsizio ekosozialaren alde egiten du LAB sindikatuak. Krisi klimatiko larria bizi dugun honetan trantsizio ekosoziala beharrezkoa dela aldarrikatu du LAB sindikatuko Garbin Aranburu koordinatzaile orokorrak. Industrian birmoldaketa sakon bat egin behar dela eta birmoldaketa horien barruan deskarbonizazio prozesu bat eman beharko dela. Aldiz uste du Zementu-Repsol moduko enpresentzat deskarbonizazioa enplegua suntsitzeko argudio eta aitzakia bilakatzen ari dela. Guk ez dugu trampa horretan erortzeko inolako asmorik, gu noski deskarbonizazioaren alde gaude, baina horrek eskatzen duena da prozesu horiek planifikatuak izatea, prozesu horiek ordenatuak izatea, transizio ekosozial bat egin behar da, eta transizio hori ezin dute enpresek lideratu. Transizio horretan langilei hitz eman behar zaie eta langileekin negoziatu eta adostu egin behar da. Trantsizio ekosoziala aurrera eramateko liderazgo publiko sendo baten beharra azpimarratu du, plan integral bat izatearekin batera. Ildo horretan eskuartze publiko sendoa izango duen industria politika eskatu dio Eusko Jaurlaritza berriari. Eta horrek gaur egun arteko politikak alboratzea, beste norabide bat eskatzen du. Enplegu planak behar dira eta lanaldi murrizketari ere heldu behar zaio eta lanaldi murrizketa sakon bat beharrezkoa da. Horri gehitu dio eraldaketa prozesu hori ezin dela ulertu eta ezin dela gauzatu langileen parte hartze eta adostasunik gabe. Deskarbonizazioa medio 56 kaleratu nahi dituzte Añorgan. Hori ala Zementu-Repsolako langilek hainbat egun daramate greba mugagabean. Baina ez dira greba mugagabean dauden bakarrak. Arrasateko mikrolikuiten kasurako enpleguaren defentsan daude, edota Nafarroako Mondelezen hitzarmen duin baten alde. Espainiako Berdintasun Ministerioak krisi batzordea bildu du astearte honetan azken orduetan izandako krimen matxistak aztertzeko. Izan ere, asteburuan Espainiako estatuan 6 hilketa izan dira, 4 emakume eta 2 haur. Hay elementos que se pueden mejorar y en eso tenemos que seguir trabajando, en aquellos elementos que tienen un margen de mejora. Nazioarteko gaiekin segiz, Bidenek onartu egin du ia lo geratu zela Donald Trumpen aurka egindako eztabaidan eta Harrisek baztertu egin du presidentea ordezkatzea. Aspaldi ari da Joe Biden Amerikako Estatu Batuetako presidentea bere osasun egoera kezkagarriaren zantzuak ematen eta hauteskunde presidentzialetarako hauteskunde debatean areagotu egin ziren. Eligible for what I've been able to do with the COVID, with dealing with everything we have to do with, look, if we finally beat Medicare,
Horren ostean, alarma guztiak piztuta daude demokraten artean, Texasko ordezkari demokrata izan deleena eskatzen Bidenek alde batera egin dezala, eta gero eta gehiago dira presidentearen osasun egoerari buruzko xehetasun gehiago eskatzen dituztenak. Alderdi demokrata diruz hornitzen dutenen artean ere kezka da nagusi. Antzeko eskakizuna egin dio The New York Times egunkariak hauteskundeetarako hautagaitza bertan bera uzteko eskatu dio presidenteari. Alderdi demokratak krisi betean dagoela hautatuko dute ofizialki edo ez Joe Biden Ameriketako estatu batuetako presidente gai, abuztuan egingo den demokraten konbentzio nazionalean, izan ere Biden ordezkatzeko mamua badabil demokraten artean, eta dagoeneko mahai gaineratu dira zenbait izen, tartean Kamala Harris egungo presidente ordea, eta Kaliforniako eta Michiganeko gobernadoreak. Ingurune gaietara salto, plastikozko tapoiak eta botilak betiko lotuta izango dira Europako araudi berriarekin. Aurrerantzean plastikozko tapoiak eta botilak betiko lotuta izango dira Europako araudi berriarekin. Gaurtik 3 litro baino gutxegoko plastikozko botila edo birrik batek ezingo du bere estalkia solte izan. Mundu mailan minutuko 1 milioi bat botila kontsumitzen dela kalkulatzen da azken datuen arabera, jakina botila bakoitza dagokion tapoiarekin. Plastikoaren kontsumo ere ikaragarria da oro har, eta ondoren zaborrak itsasoa kutsatzen du. Hori hondartzetan nabaritzen da, izan ere hondartzetan aurkitutako hondakinen 74% plastikoak dira. Eta plastikoen artean tapoiak dira buruhausterik handienetako bat. Horiek guztiek birzikla daitezke, eta ez da arraroa helburu solidarioetarako ere biltzea. Baina tapoia botilari lotuta ez badago normalena sailkapen baeetan galtzea da, eta zabortegian amaitzea birziklatu gabe. Espainiako ingurumen ministerioak 2022an hondartzetako itsaszaborrei buruzko ikerketa egin zuen. Tapoien arazoa aztertu zuen kostalde guztietan, eta Euskal Herriko 2 hondartza sartu zituen. Igeldoko agitikoa eta barrikako minakoz. Agitiko harrien artean aurkitutako zaborretik 74,8% elementu plastikoak ziren. Plastikozko bonbilak eta botilak izan ziren zaborrik ohikoenak. Minako zen bestalde jasotako zaborraren 82% plastikoa zen, eta 6. elementurik ohikoena plastikozko tapak. Arazo mundial horri irtenbide bat eman nahian aurrerantzean plastikozko botilak eta horien tapak lotuta ekoiztuko dira. Kontsumitzaile asko uste dute traba dela, baina tapoiek sortzen duten hondakinen arazoak bereziki hondartzetan konponbidea behar du. Euskal Abentura espedizioak 3. eguna du gaurkoa. Ura, ura, ura! Euskal Abentura! Betirarik ez baina noiz bai, sinistarazi zenidan, bainuan, zurekin, betirako izaren zela deura, aurra, berriatzago aurrengo gauean, egun senti berri batean zentzua. Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako sartu gure webgunean edo kuskuxatu gure sare sozialak. RTZ-aren konkista bestia dator orain, arratsaldona pasa. RTZ, il part à le drill, là où Boulouac, personne ne fébrile. Je travaille mes placements, tu triches au classement, un certain agacement avant ton évincement. C'était une scène de concert, c'est devenu une scène de crime. La concu ne sait plus comment faire, se mettre à plaire et des scènes de crise. Et Rihanna, busy nice, it's a do foot, it's a nice. Olida, est da holiday, TLMS da halidé. Les rageux iront jusqu'à l'OD, on les enterrera sur Joe Day. Va falloir vous faire à l'idée qu'on représente...